Atxaldeon. Hasiera emango diogu apirileko ohiko bilkura honi eta gai ordenetik hasita lehenengo puntua izango da martxoaren 9ko udalbatzarrak egindako aparte eta presazko osoko bilkura, hau izan zen aurrekontua ixteko kreditu aldaketak 2020ko aurrekontuan gogoratzeko zabalduko dugu akta. Martxoak 9ko aparteko osoko bilkuran akta onartzeko, zuzenketarik edo zerbait baldin badago. Bai, bozketa egingo dugu, aldeko bozkak. Hau batez, bai. Eta bigarren puntua, martxoan 25ko ohiko bilkuraia, martxoko ohiko bilkuran akta onartzea. Horren inguruan, zuzenketarik edo? Nik zuzenketa pare bat. Lehenengo iruditzen zait, akta batek adieraztu behar gola esandakoa. Eta ondo dagoela, resumitzea, resumitzetik ez agertzea, zer esan dan, ez adibidez egiten. Orduan, adibide bezala, 8. horrin, iruditzen zait ez kola ondo aztertzen nik esandakoa aurrekontui buruz. Horrezaten igual ez dana esplikatu behar, baizik eta bideoa hor dau, eta hemen bideoekin jartzea kagan bezala. Eta gero, 25. horrin, Enerio Alarri buruz. Segundu bat egiteo, sartu behar dut. Hogeita bosgarren horrin. Enerio Alarri buruz, iruditzen zait ere hor esplikatzen duna oso resumituta egia daula. Eta azken baten esaten du, irakurri nola mozio bat buruz, bilduren mozio bat irakurri du. Printzipio dute gaina mozioa horrizia orainen azala, eta, ezko jartzen, nola bezperan enteratu ginen aurrekontuk aprobatu ziela plenotik pasatu gabe, eta beste zenbat gauz ere bai. Orduan, bideokin zuzen baldin badezu. Bai, iruditzen mazaizu Bittor gauza bat ingo dugu. Gordeko ditugu 2 puntu hauek, nahi badezu akta, zuzentzea ez dugu onartuko, zuzentzea bialduko dugu, azkenen, Ainoa etzeon, beste Xabi zeon idazkari bezala, orduan ingo duguna da gaur ez onartu, eta urrengo, iruditzen baldin bazaizu, kotejatuko dugu bideokin, eta, transkripzioa egiten saiatuko gea, esango dio zuzentzeko, eta orduan momentuz ingo duguna da, iruditzen zait 2 puntu nahiago detez onartu, zuzenduko da, eta ekarriko dugu, eta, ñabarduran bateo balin baukozu, urrengo plenoako utziko dugu. Ondo iruditzen balin bazaizu? Bale. Orduan ez dugu onartuko, eta urrengo plenorako ekarriko dugu zuzenduta, eta hor ekarriko dugu bozkatzea.
Beraz, hirugarren puntua pasako gea, hirugarren puntua Horrizeko elkarrekin aldugu taldeak indako mozioa da, eta orduan, Mila, zurea da hitza. Erresago, hartu hau. Bai. Vale. Alokairuen prezioaren espekulazioa milaka pertsonak pairatzen duten errealitatea da gaur egun, eta Euskadiko biztanleriaren sektore zabalei eragiten die. Etxebizitza erostearen prezioa oso gareztia da, eta oraindik ere gora egiten ari da. Horri gehitu behar zaio, higiezien merkatuko prezioei aurrea egin ezin dieten pertsonei alternatiba erreal bat eskaini ahal izateko, eskasi handia dagoela merkatuan dauden alokairuen eskaintzetan. Aldi berean, soldatek ez dute bide bera jarraitu, eta prekaritatea da joera nagusia lan merkatuaren zati handi batentzat, batez ere, lehen urratsak ematen ari diren gazteentzat. Egiturazko egoera horren aurrean, koronavirusaren krisiak aregotu egin du arazoa, 100 lanpostu galdu dira eta okerrera egin duten lan baldintzek eta soldatek. Etxebizitza oinarrizko eta funtsezko giza eskubide gisa onartutako eskubidea da nazioarteko mailan. Eta etxebizitza eskuratzeko dagoen arazo larrien aurrean, erakundeek ez lukete jarrera pasiborik hartu behar. Eustatek, emandako datuen arabera, 2008ko ekainean, Euskadin 120.522 pertsona zeuden etxebizitza eskuratzeko premian emantzipazio egoeragatik. Datu horiek ez dute zerikusirik merkatuan dagoen alokairuko etxebizitzen eskaintzarekin. Higiezinen eskaintzaren 2008ko inkestaren arabera, Euskadin 1.645 etxebizitza baino ez ziren eskaini alokairuen merkatuetan. Bai librean, bai sozialean. Etxebizitza eskuratzeko prezioi dagokionez, ikusten da horien hileko batez besteko errenta 1.040,67 euroko dela. Etxebizitzaren euskal behatokiaren arabera eta 18-29 urteko gazten hileko batez besteko soldata garbia 1.174 eurokoa, baina ez dela gazten euskal behatokiaren 2019ko txostenen arabera. Salerosteko merkatuari buruzko datuak are okerragoak dira. Eusko Jaurlaritzaren higiezinen eskaintzaren azken txostenaren arabera, 2008koa, berriz ere igo eginda erabilitako etxebizitzaren prezioa eta erabilitako etxebizitza librearen metro kuadrako erabilgarriaren batez besteko prezioa 2.628,8 eurokoa da. Etxebizitza berri libreari dagokienez, metro kuadrako prezioa 3.611,5 euroko da. Zifra hori, 5,4 handitu da 2019ko laugarren hiruhilabetekoarekin alderatuta. Prezioa altuaz gain, kontuan hartu behar da, biztanleriaren zati batek zailtasunak dituela gaur egun hipoteka kreditu bat eskuratzeko. Lan baldintza egonkorrik ez duelako. Higiezinen eskaintzara buruzko inkesta datuen arabera, 2013tik alokairuaren prezioa 122 hasi dira EAen eta alokairuen merkatuari buruzko estadistikaren arabera 10 2016tik. Igoera horren ondorioz, alokairuaren bizi diren familia 175ek hain errenta erabilgarriaren 130, baina gehiago alokairu soilik ordaintzeko erabili behar izan dute.
Egoera horren ondorioz, udalek ezin diote erantzun etxegabetzen edo azpietxebizitzaren egunekorako larrialdiari. Ez da irtenbide bat eskaini ere merkatuan, baina prezio merkeagoan etxebizitza bat eskuratu behar duten pertsonei. Edo merkatuaren interes espekulatiboen aurrean amore ematen da, edo euskal herritarrek bizi proiektu duin baterako duten eskubidea lehenesten da. Estatuko gobernuak orain arte alokairu errentei buruz hartu dituen premiazko neurria gora behera, krisi sanitarioa kalte beretasun sozioekonomikoa handienetako egoera dauden errentagarrien duen eragina agintzekoak. Egiturazko erreformak egin behar dira etxebizitza eskuratzeko erregulazioaren gaian premia biziko ondasunatzat jotzeko, inbertsiotzat jo beharrean. Estatuko lege berria baten bidez, etxebizitza merkatu, tenkatua da duten eremuak zeintzuk diren aitortu ahal izango dira. Hau da, azken urteotan alokairuen prezioek gorakada handia izan duten eremuak. Euskadiko hirietan hiri errentamenduaren esparruan gertatzen den bezala. Horrek aukera ematen du toki horietan alokairuen gehienekoa prezioa esartzeko tokiko administrazioek osatu ahal izango dituzten mekanismoak antolatuz, Eusko Jaurlaritzarekin koordinatuta. Ulertu behar da alokairuen prezioak arautzeko aukerak epeluzeko alokairuaren errentagarritasun ekonomiko proportzionatua bermatzen diela jabei. Eta horrela orekatu egiten dela jaben edo etxebizitzan bat alokairuen jar dezaten eskubidean etxebizitza duin eskuratzeko eskubideari ere jabetzearen funtzioa soziala betetzeari dagokienez. Errentatzailearen eta errentariaren arteko errentaren negoziazioan dagoen desorekak, eskaintzaren eskasia eta prezioen tensioa dauden egoeratan, berekin dakar errentatzaileak prezio aldera bakarretik zehaztea. Eta gehienetan, neurrigabeko karga da familian diruaren sarrerei dagokionez. Horrek guztia justifikatzen du botere publikoen esku hartzea posible izatea kontratu harremanean funtsesko den elementu baten erregulazioan, hala nola prezioan. Une honetan premizkoa da gehiagizko prezioekin amaitzea, batez ere osasun gizarte eta ekonomi krisi batean nun herritar xeen diru sarrerak nabarmen murriztu daitezken. Eta beharrezkoa da gure herrialdean etxebizitza duin eta egokia izateko eskubidea benetan betetzen dela bermatzeko mekanismoak ezartzea. Euskadi dagokionez lege hau onartzeak aurrerapen handia eragin dezake etxebizitzaren ekainaren 18ko 3/2015 legearen aplikazioa eta garapenean. Etxebizitza izateko eskubidea defendatzen duten gizarte plataformak etengabeko aldarrikatzen dute lege hori. Kontuan izanik alokairu prezio altuenak dituen 3. ekonomia erkidegoa dela Euskadi. Euskadin eraginkorra izan dadin, neurri horrekin batera beste batzuk ere hartu beharko dira. Dagokion legea garatu eta aplikatu ondoren, hala nola hutsik dagoen eta erabiltzen ez den etxebizitzaren gizarte balioa nabarmentzea Eusko Jaurlaritzaren datuan. Arabera, 30.000 higiezin dauden hutsik eta kudeagarriak izan daitezke. Alokairuko etxebizitza, babestuaren, Euskal Parke Publiko handi bat sortzea neurri eraginkorrak hartzen Eusko Jaurlaritzaren eta sustatzaileen arteko hitzarmen bidez eragitako etxebizitza babestuek ezin izan dezaten halako erabilaren espekulatiboei izan. Espekulatzen duten funtsesko erosiz, gero, eta inor ez dadila etxegabetu izan bizitzeko inolako alternatibai gabe, errenta ordaintzarik ez edukitzeagatik. Toki oinarriak arautzen dituen legearik dagokien erakundei esleitutako mekanismoarik ez dagoenez, eta beharrezkoa den toki autonomia baliatuz erakunde maila guztien arteko lankidetza beharrezkoa da, hain konplexu den arazo bati irtenbidea emateko etxe bizitza eskuratzea. Ondorioz,
akordio hau proposatzen da. Espainiako gobernuari eskatzea etxebizitza buruzko estatuko lege bat onar dezaten autonomia erkidegoa eta udalerri eskumenen esparruan geratu ahal izateko etxebizitzaren funtzio soziala blindatzeko eta Espainiako konstituzioaren 57 artikuluan jasotako etxebizitza duin eta egokia izateko eskubidea benetan betetzen dela eta errespetatzen dela ziurtatzeko oinarrizkoa hornidurak barne. Eta aurrekoaren arabera, etxebizitzen alokairu merkatua arautzeko legeak egitea, etxebizitzen errentamendu kontratuen markatu, gehiegizko prezioak galeraziz, prezioa kontrolatzeko mekanismoen bidez, eta prezioen jaitsierak sustatuz, bai indarrean dauden kontratuetan, bai etorkizunean egiten ditezken kontratua, eta bereziki merkatuan tentsioa handia duten eremuetan. Eusko Jaurlaritza premiatzeko, ezarritako esparru eta estatutoko gobernuarekin koordinatuta, autonomian eskumenen erabilera eta etxebizitzaren gaineko euskal legean aintzat hartzen den zuzenbidea subjektiboan oinarrituta beharrezkoa diren legegintzak eta arau mekanismoa geratu daitezten etxebizitzen alokairuaren merkatuen arautzean aurrera egiteko errentamendu kontratuen gehiegizko prezioak erago utziz, prezioak kontrolatzeko mekanismoen bidez eta prezioak jaistea ahalbidetuz, bai indarrean dauden kontratuan, bai etorkizunean egin litezken kontratuetan. Eusko Jaurlaritzari alokairu soziala eta eskuragarriko etxebizitzen parke publikoa handitzea eskatzea hutsik dauden etxebizitza lagatzeko mekanismoaren ezarriz. Gipuzkoako Foru Aldundiari neurri fiskal eraginkor eta efizienteak abian jartzeko eskatzea. Biztanleen etxebizitza eskubidea defendatzeko hutsik dauden etxebizitzen funtzioa soziala bultzatzen aldera. Eta azkenik, tokiko gobernu taldeari eskatzen mekanismoak antola ditzala. Eusko Jaurlaritzarekin koordinatuta, udalerriko etxebizitzen alokairuen merkatua arautzeko, prezioak kontrolatzeko mekanismoen bidez errendamendu kontratuetan gehiegizko prezioa galaraziz, prezioa jaistea sustatuz, bai indarrean dauden kontratuetan, bai etorkizunean egin dituzken kontratuetan, eta hutsik dauden etxebizitzen alokairua, hitzartutako HZ-aren errekarguaren edo gehitzea errekargua, edo etxebizitzaren parke publikoa handitzea sustatuz. Hauxe da guzti. Bai, bitxor. Eitzen bai, hartu itze. Bueno, guk printzipioz azten itxuko beha. Eta azten itxuko beha, iruditzen zakulako, hau hori orokor bat, oso orokorra gaina, iruditzen zaku Espainiko gobernuari eskatzea, bertan zaudetenen, eta iruditzen zatu poquito absurdo. Eta gero, Eusko Jaurlaritzak, norbaitek baldin badu lege bat, etxebizitzari buruzko lege bat, Eusko Jaurlaritza da. Norbaitek baldin bada eraikitzen, etxebizitza sozialak eta hori, Eusko Jaurlaritza da. Iruditzen zako ere bai, gure legealdi, aurreko legealdin, 36 etxebizitza kudeatu ziren Floreagako etxebizitzetan, eta ez dakigu hori nola dauden. Iruditzen zako ere bai, inongo daturik gabeko, ordiziko badazko datu, hasi beharko ginen ordizin jakiten, ze beharra dauden, ze eskaintza dauden. Onartuko genduke mozio bat izango balitz, ordiziako mozio bat. Iruditzen zat, dala mozio bat eskatzen ditula gauzazko Eusko Jaurlaritzai, Foru Aldundiari, Espainiko gobernuari, baino etxeko lan gutxiki.
horrekatik, aztenik, badakiu, etxe bizitzako prezio gogori goten nahi dela eta beharra daula, hori zinezak ze kopuru arte, ze beharra dauden, kontra ez dugu botako, Igual, ingo de urronda eta gero milazuk bukatu erantzuten denai. Iñaki. Nosotros vamos a votar en contra de la moción. Como lo vemos, que es una petición, una solicitud de petición a las instituciones que ya están trabajando en ello, precisamente en el Gobierno de España estamos trabajando de la mano de Podemos en una ley que va en este sentido. Y no me parece de recibo en estos momentos, pues, además que está por ahí por elecciones, presionar a nadie para que vayan en una dirección u otra, ¿no? Yo creo que hay que dejarles trabajar con tranquilidad y a ver qué sale de esa ley que supone saldrá acordada por los dos partidos, con alguna adhesión posterior, me imagino. Por otro lado, en el Gobierno vasco, yo creo que a estas alturas todo el mundo sabe que en Euskadi tenemos una de las leyes de vivienda más avanzadas, que han puesto vivienda en alquiler, que han puesto también por sectores, facilitando el alquiler por sectores. Sabemos que el Gobierno vasco tiene establecido también ayudas al alquiler para los colectivos más vulnerables a través de la prestación complementaria de vivienda, incluso a través de las ayudas de emergencia social. También sabemos que tiene noticia en torno a 40 viviendas en disposición en el programa de Bizilagun. Creo que de las 40 hay 32 ya en juego y creo que hay 8 que están en camino, ya son 40. Aparte están las ayudas que se han dado de base en concepto de financiación a personas también en cumplimiento de la ley de vivienda. También sabemos por qué hay que instar precisamente a la ley que más avanzada está a que aumente un poco su esfuerzo. Yo creo que está en una línea adecuada. Falta mucho desarrollo a la vivienda. Yo creo que también habrá que permitirles, habrá que dejarles a las instituciones para seguir un poco en la línea que tienen marcada. Nosotros vamos a votar en contra de personas. Y en cuanto a instar al gobierno del ayuntamiento a colaborar, bueno, pues sí, estaría bien que colaborara con el Gobierno vasco, pues en poner más viviendas en juego en el programa Bizilagun. Yo creo que está colaborando también en ayudas de emergencia social. Yo creo que ya está colaborando, aportando pues en torno a un 25% de los presupuestos. Con el programa pues sí, a mí sí me interesaría saber un poco la evaluación que se hace de todo este programa de ayudas a través de lo que se recauda por IBI en viviendas vacías, a ver qué desarrollo ha tenido a través del tiempo, ¿no? Porque intuyo que en algunos casos ha obligado a algunos propietarios a poner en vivienda en juego vivienda que no cumplía muchas condiciones y por no pagar pues ponen en juego en el mercado esa vivienda que es una infravivienda, entre comillas, ¿no? Pues puede ser. Entonces habría que valorar el programa que se ha llevado a cabo en el ayuntamiento y ver un poquito en qué líneas podrían entablarse esta colaboración con el Gobierno vasco, ¿no? En el aspecto fiscal también el ayuntamiento ya tiene algunas cuestiones ya previstas. Lo que sí habría que ver, bueno, las 36 viviendas de Floreaga en este momento, creo que a mediados de este año, si no me equivoco, por lo menos por las informaciones que tengo, se encomienda ya el proyecto de redacción de las 36 viviendas y a mediados de año pues igual se ponen en juego ya para sacarlas a concurso, ¿no? Yo no sé, yo creo que el mayor problema, aparte de los precios que ponen, yo creo que es la falta de oferta, ¿no? En lo que dice en concreto, yo creo que hay una falta de oferta de vivienda en alquiler que habría que reforzar pues, a través del Gobierno vasco, a través del programa Bizilagun, a través de todos los programas que tenemos, pero sí interesaría poner todo un poco en conjunto y elaborar entre comillas, un plan municipal o una estrategia municipal con respecto a la vivienda que contemple un poco todas las ayudas y todo el abanico de medidas que hay en estos momentos.
Ya les digo, con respecto a esta moción, yo creo que es una moción que no viene a cuento cuando se está trabajando ya el tema. Y bueno, vamos a votar en contra. Bueno, guk bai, egia da, eskaera bat dala, eskaera bat, lanen goitik bera dauden erakunde guztiei, guk alde bozkatuko dugu. Eskaera nik uste oinarrizkoa eta justizia sozialeko eskaera bat dala, eta nik uste aipatu dituzuten argudioetan, bai zentzu baten igual pixkat puntillatatik pasatu zeate, nere ikuspegitik behintzat argudiategi hontan pisu asko daukan arrazoi bategatik, eta da, merkatuaren arautzea eta prezioak. Nik uste dut, azterketak mahai gainean jarri ditzakegu, baino denak eta ezagunak baldin badituzue, seme-alabak, lagunak edo norbait, uste dena jakitun gehala ordizian momentu hontan zegoera dagon alokairuan, ez naiz beste leku batzutara jongo, ze prezio dauden, eta ze prezio ordaintzen nahi dian hainbat etxe bizitzen gatik, nik hor Iñaki nago bat ere ados zurekin, infraetxe bizitza horiek ez dut uste alokatzen dienik ondasunik ezinen errekargu horgatik, baizik eta jendea dagoelako tamalez prest dagona etxe bizitza horiek alokatzeko baldintza horietan. Eta gaina ordaintzen dien alokairuak benetan, nik uste kasu gehienetan eskandalu bat diela, eta ez dut uste, nik uste presa daukan gai bat badala, zorionez, zuk esan bezala lanean baldin badabiltza, espero dut lehenbailen ekartzea, eta nik baita mahai gainean jarriko nuke horrelako iniziatibak dagoeneko martxan badaudela, eta ez bereziki Venezuelan, baizik eta Bienan, Austrian, edo Herberetan, Amsterdamen, izugarrizko alokairu tradizioa duten Europako herrialde esango dugu aurreratu batzutan, eta erabat sistema kapitalistan oinarritzen dien ekonomia batzutan, beraz nik uste egingarria eta bideragarria dala alokairu merkatu hori erregulatzea. Eta zentzu hortan nik uste dut goitik bera bakoitzak dagokion ardurakin, baino tresnak bai beharrezkoak diala, Eusko Jaurlaritzak bere konpetentzietan badabil, baino bai uste dut estatutik eta kaskadan neurri batzuk eta oinarri batzuk jarri beharra daudela, ze bestela, nik bai uste dut momentu hontan ordizin zentzu hontan alokairuarekin badaukagula arazo bat, eta oso zaila gu bakarrik konpontzeko oso zaila dan arazo bat. Beraz, eskatzea hori konpondu dezaten, zentzu hortan nik uste zilegi dela. Eta bukatzeko esan, aurreratu dezu Iñaki, baino bai Floreagako hitzarmen hori printzipioz oraindik ere indarrean dago, eta bai egin dituzte, dagoeneko egin dituzte zundaketak, estudio geotekniko edo azterlan geotekniko bat egiteko, oinarritzeko azterlan geotekniko hortan ja proiektuan bertan etxe bizitzak egin ahal izateko, eta zimentazioa eta guzti hori oinarritzeko estudio geoteknikoak, orain dela hilabete bat ez baldin bada, oraintxe ibilidea bertan enpresa baten bitartez, hori martxan jartzeko, eta adirazi zaiguna hori da proiektuak segidan etorriko diela, eta espero ezagun hori errealitate bat izatea lehenbailen. Gauzatxo pare bat besterik ez dugu gehiago luzatu behar. Guk aurkezten dugu mozio hau batez ikusita alkilerren mundua daukegun arazoa, bai Ordizin, eta ikusten dugu ingurumeko herriak ere, dela arazo larrie. Eta hortarako debate bat behar dela. Eta debate hau sortzeko, nolala, mozio hau bidea da. Oso generikoa dela, oso ez dakiz zer, oso bakitzer, nik ustea bakoitzak eduki beharko genuen ardura jakiteko gure herrian zer gertatzen den. Eta ikusita dela urte oso gutxi, ia 650 etxe bizitzak herri honetan utzik zerela.
Txik ikusita, ze jende zegoen alokairun bila, eta ze prezioak zeuzkean, ez? Denak ezagutzen ditugu, gure herrian, badarela etxe bizitzak gelak alokatuta, gelak bakarrik, 200 eta 250 euro hilen ordaintzen direnak. Ez gea sartu behar zer nola daren etxe bizitza horiek, habilitatearen aldetio eta olako beste neurrik. Baina, bueno, nik uste gure ardura dela bakoitzarena. Adurrek nik uste ja luzatu dola, ez? Nola entidade bakoitza administratiboki zein ahalmena dituen bakoitzean sartu behar dela arazo hau eta koordinazio baten bidez konpontzeko, baina nik uste udalak ere badaukeula gure ardura, guk ezagutzen dugulako gure biztanleria eta gure herrian nola dagoen alokairu eta barrez, eta orduan zergatik ez guk dagoen etxe bizitza utxik, ondo ez daren etxe bizitza horiek, eta errentan limitea zergatik ez ezarri, ez? Dare adibide asko, aipatu dituzu herri batzuk, kanpoko herri batzuk, baina Holanda 2017 urtetik olako neurriak limitatiboak dare, eta Nueva Yorken, Kalifornian, ez da asuntoa hemendik Berlin, Paris, ikusita ze tensioa dare, eta ze ordaintzen danez, errealitate honetan. Eta bueno, egia da, bakoitzak lana egiten du bere arloan, baina ere egia da, Eusko Jaurlaritza naiz eta lege hori jarrita, eta izango da komunitate gutxietako legea duena, eta derecho subjetibo bezala onartzen duela, derecho a la vivienda, baina ez dugu aplikatzen. Eta orduan horregatik dauzkegun arazoak. Hau da hasiera, eta segituko dugu, ez? Lan hau egiten, zeozer egiten dezakegun konpontzeko. Borondate honerakin mitzet. Bueno, ok. Está bien, abrir el debate sobre el tema de la vivienda. No es un problema nuevo, no diría. Hace ya muchos años se viene arrastrando un problema de vivienda. Precisamente por eso, en la anterior legislatura se puso en juego todo el suelo de San Juan para hacer frente a ese tipo de problemas, y ahora estamos terminando un poco dando los últimos coletazos al tema. También por eso en legislaturas anteriores el Ayuntamiento entabló relaciones de colaboración con el Gobierno vasco con el suelo precisamente de las viviendas de Floreaga. Yo creo que el camino que se ha recorrido en los últimos 10-12 años yo creo que ha sido el adecuado. En cuanto a la vivienda, el problema de la vivienda de alquiler, porque es cierto, en el Gobierno vasco creo que hay en torno a 200 solicitudes de alquiler, 200, si no me equivoco, 207, bueno, por ahí. El segmento más potente del que han pedido viviendas en alquiler es precisamente el sector joven, porque hay 67 solicitudes de jóvenes, pero también hay otras solicitudes de gente mayor de 60 años que quiere cambiar de vivienda porque su vivienda no reúne las condiciones de accesibilidad adecuadas. Hay solicitud de vivienda también de mujeres o de familias monoparentales. El problema de la vivienda, digamos, concretamente que se están solicitando viviendas de alquiler. El alquiler en Orecia, pues sí necesita una reflexión. Si hubiera ido un poco la moción enfocada a que el equipo de gobierno empezara a trabajar todo el tema del análisis de la situación de la vivienda en Orecia, pues probablemente nosotros no tendríamos ningún problema, porque es lo que nos compete, ¿no? En cuanto a que, bueno, eso por un lado, en cuanto a que hay falta de mecanismos, pues la ley de la ley municipal del País Vasco reconoce como una competencia propia la vivienda, la promoción y gestión de la vivienda. Y la ley de régimen local no es tan clara, pero también te permite de una forma genérica poder enfrentar cualquier problema que al municipio o que creamos en el ayuntamiento que al municipio interesa, ¿no? Yo creo que el ayuntamiento sí tiene cosas que decir, sí, evidentemente en colaboración con el gobierno vasco y con Diputación, sobre todo con Diputación en el ámbito fiscal, pero bueno, sería cuestión, si
si la moción hubiera ido en ese camino, pues no tendríamos ningún problema. Pero yo creo que va más dirigida al gobierno de España en un momento en que están negociando dos partidos que forman parte del gobierno y que yo lo entiendo como que no es de recibo presionar a los dos partidos. Yo creo que tienen que jugar tranquilos, sin presiones de otras instituciones. Bai ez, guri ere, debate hau hastea, ondo egiten zaku, eta gero baina, badakiut, arazo dauden ordizin eta beste leku askotan. Iruditzen zakuna da, zuek ondo esan dezun bezala guk, ondo ezagutzen ditugu ordiziko kaso. Iruditzen zakuna da, igual, egin beharko gendula etxeko lan gehiago, kaldaia lan gehiago, aztertzen ordiziko kaso konkreto. Zati badaude, eta nik uste torlana badaula ere, bai. Zerra dauden, nola dauden jende asko zoritxarrez oso gaizki, eta hortik hasi. Horrekatik esaten honi, igual, pizat faltan bota dut izan dela hori etxeko azterketa bat. Baina, prinsipioz debate honekin jarraitzeko, oso Ni bakarrik esan Iñakik presio bat ikusten duenean estatuko gobernua ez detuzte ordiziako udalak egindako eskaera batekin presionatuta sentituko da nik, baina nik bakarrik esan presio baino eskaera bezala ikusten detela eta, berriro bai esango nuke merkatuaren regulazio bat Solo fuera el Ayuntamiento de Ordizia. Merkatuaren, hemen hau aigea onartzen nik ustet, baina merkatuaren regulazio bat eskatzea, merkatua esaten aiga regulatzeko, nik ustet hori udalaren eskumenetatik desente urruntzen dela, baina, bozkatzea pasako gea, bestela ez dugu bukatuko gaur, eta, hasi izan da ia bide baten hasiera. Iñaki, venga, votamos, que si no acabamos. El debate, abrir, que no quede. Bozkatuko dugu aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioak. Vale. Oso no. Vale, urrengo puntua pasako gea beraz. Urrengo puntua da Iturtxo 5 hirigintza integratuko eremuaren, 5 bat exekuzio unitatea, oso izenburu ponposoa dauke, baina jakiteko horregatik jartzen du, Sanperio behatzin kokatzen den orubea da, eta da xehetasun azterlan horren behin betiko onarpena. Xehetasun azterlan hori edo estudio de detalle deitzen dana, dagoeneko bere prozedura osoa egin du, hasierako onarpena eman zitzaion tokiko gobernu batzordean, argitaratu zen Gipuzkoako aldizkari ofizialean legeak eskatzen duen erakustaldi publiko epe hori betetzeko, eta jendaurrean erakutsitako epe hortan ez da alegaziorik aurkeztu, eta beraz orain, hirigintzako instrumentu bat danean, behin betiko onarpena plenoari dagokio, eta horregatik ekartzen da plenora, aipatzeagatik azkar esan oso Sanperio behatzin dagon eraikuntza, baserri tankerako, etxebizitza, garaibateko etxebizitza zarra aldatzea aurrikusten du indarren dauden arau subsidiarioak, dagoeneko, baimena eskatu dute, eraisteko baimenare eskatu dute, dagona baino eraikuntza handiago bat eraiki daiteke, eta planteatzen duen xehetasun azterlan honek da, eraikiko ez duten soto lurrazpiko solairu hori pixkat trukatzea partzelaren atzekalden, alineazetik pixkatea haratago ondoko etxea bezala, handitzeko, garajerik ez dute eukiko etxe bizitzak, baina trastero batzuk egin ahal izateko, eta hori da ekartzen den aldaketa. Bozkatzea pasako gea ordun, aldeko bozkak. Vale. Eta ordun 5. puntua pasako gea.
Bosgarren puntua baita hirigintza instrumentu baten onarpena da, hau ja beste tamaina batekoa eta konplexugoa. Hemen bai izena, txindoki 15 hirigintza integratu eramuko 15.6 eraikuntza unitatei dagokio, denak ulertzeko, orkliri, eta aspaldi hasitako espediente bat da, eta honek bai planteatzen du indarren dauden arau subsidiarioen aldaketa, arau subsidiarioak plan orokor denominazio zarrarekin gaur egun plan orokor bezala ezagutzen duguna, ordiziko arau subsidiarioen aldaketa da. Aspaldi esan bezala hasitako aldaketa bat eta tramitazioan hainbat lege aldaketa egon die, batez ere ingurumen tramitazioari dagokionez, eta egin behar izan du da berrabiarazi eta hainbat aldiz aldaketa horiek eraginda espedientea ondo izteko berriro tramitatu ingurumenai dagokionez, azkenik iritsi da bere nolabait esateko amaierara, bere erakustaldi publikoak eta izan ditu, eta hemen bakarrik esan, uste dut ez dakit ezagutzen dezuten, baina gutxi gora bera eta modu azkar baten ulertzeko, gaur egun Orklik dagoeneko Orklirenak dien, garai baten Biaganak ziren orubeak eta hartuta. Orkli zeharkatzen duen Aramako bide hori nolabait egiten da desplazatzen da ordiziruntz ulertzeko, Orkliren edapena zuzenean edo eragozpenik gabe egin ahal izateko, hori da aldaketa nagusia, eta hori da hemen oaintxe tramitatzen ari dana, eta bakarrik esan jartzen dula azkenean behin-behineko onarpen dala, aprobazion provisional, jun behar dulako espedienteak lurralde antolamenduko komisiora, kopura Eusko Jaurlaritzara, beraiek ematen dutelako azkeneko txosten hori gainea binkulantea da, eta txosten horiek aztertuko ditu bai ura eta bai ingurumen tramitazio guztian eta egin dien txosten guzti horiek, ea aldaketa honek betetzen duen, eta berriro bueltan etorriko da, txosten horrek esaten baldin badu zerbait aldatzen dala, aldatu beharko dugu, eta bestela dagoen bezala, ordun bai onartuko dugu behin betiko edo definitiboki. Ordun esan hori dala oraintxe faltako litzateken tramitea, guk gaur onartzen baldin badugu, zuzenean bideratuko dugula Eusko Jaurlaritzako lurralde antolamenduko komisiora. Bozkatzea pasako gea, aldeko bozkak. Eta seigarren puntua da 2020 ekitaldiko aurrekontuen likidazioaren kontu ematea. Likidazioa onarpena alkatetza dekretuz egiten da, eta ondoren onarpen hori plenora ekarri behar da kontu ematea. Eta beraz, hori esan kontu emate bat dala, eta kontu hartzaileak egindako txostenen arabera bai udala, eta gero aurrekontu kontsolidatua, hau da herriantzokia eta majori baita sartuta egiten dala. Ez dakite xehetasunetan sartu beharra sartzeagatik, baina bakarrik esan azkenean urtea naiz eta txarra izan, emaitza positiboakin amaitu dala, naiz eta hasiera bateko hemen ikusten duzuen milioi bateko nolabaiteko defizit hori azaldu, hori azkenean errealitatean hemen daude milioi terdiko txertaketa hauekin konpentsatzen da, hau da, hemen daude 2020an egin dian gastuak, baina gastu horiek batzuk egin ahal izan du dira 2019tik txertatu zian kredituekin, eta ordun horrek bai ematen du emaitza positibo bat, eta
orokorrean esan, berez orain COVID-aren ondorioz egonkortasun arauak eta bertan bera daudela, baina 1 milioi bat inguruko defizita onartzen zitzaiola Aurrezki Udalari, baina ez dula hori erabili behar izan. Oso, ziurrenik ere, 20%ko hasierako murrizketa horrek eraginda, naiz eta gero gutxiko izan dan, izan dalako urte bat, erabateko kontentzioa ekarri duna gastu askotan. Eta, zentzu hortan, ez dut azalpen gehiago emango, galderarik edo baldin badago, pasako gara urrengo puntua, eta aurrekoa ere dekretu bat zan, baina prozedurak eskatzen du bereziki eta espreski ekarri behar dela plenora, eta urrengo puntua bai da martxoko alkatetzako dekretuen berri ematea. Ez badago galderarik, jarraituko dugu. 8. puntua da, azkeneko denboraldian nik uste dut Mikelek baja hartu zunetik egia da akumulazio bidez kontu hartzaileekin lan egin degula eta plenuetan kontu emate hauek galduta edo behintzat ez ditugula izan, pixkat beste emergentziazko modu baten funtzionatu behar izan degulako, orain badakizute kontu hartzailearen alta bitartean behintzet kontu hartzailetzako teknikaria dagoela izendatuta behin-behinean kontu hartzaile lanak egiteko, eta bai hasi gea beste martxa bat hartzen, eta gogoratuko zeate, legeak ere hola eskatzen dulako, Mikelek ere pleno guztietara ekartzen zula egoera irregularrean zeuden kontratuen inguruko ingerak, eta horrekin batea, aurreatuko naiz, baina urrengo puntua da, zerbitzuak ematen ari dien kontratu horien ordainketak agintzeko dekretua, azkenean kontu hartzaileak egiten du ingera edo reparoa, eta esaten du, alkateak baimendu bitartean ordainketa horiek ezingo direla egin, eta orduan, bai 8. eta 9. puntua, izango dira orain arte aurretik Mikelek ere egiten zituen ingera edo erreparoien kontu ematea. Zentzu hortan, honen inguruan, Xabi etorri zanean ere, hasi zan erre pasatzen, eta orain, Ainoarekin ere, dagoeneko, bai hasi dira lanketa berezi bat egiten, badaude ja zerrendatuta egoera irregularren dut, baina asmoa da, lehen plangintza bat izatea, eta plangintza hortan, lehen estea, ze kontratu horiek dauden, eta behintzet ja, irregularreak dauden kontratu horiek ez izatea zerrenda bat, baizik eta ja sartzea ja plangintza baten, argi dagona da, hilabete baten ez diela dena konponduko, baina ja lehen estea zeintzukin hasiko dien lanean eta eguneratzen. Eta hori bakarrik. Bai, hor berez, gaia aztertuta, bai ikusten da gaina, garrantzitsua gala edozein, kontu epaitegia, edozein eskaera, jaso detzakegun edozein eskaeretatik ere, guk ere eukitzea, plangintza bat edo, naiz eta momentuz, birpasatzeko edo regularizatzeko hainbat kontratu izan, guk ere izatea, nolabait izatea, hauek oraindik ez daude, baina ja planifikatuta dago, eta hori gaina, ikuste legez ere beharrezkoa dela kontratazio plangintza hori izatea, orduan, horretan ari dira. Eta 2 puntuak nik uste elkarrekin zeudenez, azaldu jutenez, 9. da, esan bezala, ordainketa dekretu horren barkatu kontu ematea, hitza ematen dizuet, 10. puntua galde erreguen puntua da.
galde erregurik ez baldin badago, hemen bukatzen dugu, eta eskerrik asko, denai.